Herri txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain. Ezin bada ez dugu eginen. Nik bakarrik entzuten dut Euskal Herrian hizkuntza hori. Hori nire ustez itatze berezia. Hizkuntza berezi bat. Euskara guretzatala altxor bat. Nire ustez Euskara hasieran berezia, hizkuntza eta jatorria. Niretzat Euskara bizitza da. Niretzat da Euskal Herriaren altxorra. Ni ustez, hizkuntza berezi bat. Aulki baten. Hitz egiten dugu euskeraz, baina ekoguz lagun batzuk berazakin ez euskeraz, bera da bakarrik bat, eta guk hitz egin behar dugu erderaz. Gure egunerokoan lagunen artean hitz egiten dugu euskeraz. Bai dauzolan pertsona batzuk dakitela euskera, baina pasan euskara da euskaldunek euskuena. Badazpada agurtzen dut orain. Eurek esaten mazkuen, gu hitz egiteko euskeraz eta gero eurek hitz egiten mauten erderaz, ez deko lan zintzu handik. Gero euren artean egitea erderaz, baina nire euskeraz esatea hitz egiteko etorrena. Duen artean, euskara delako bigarren aukera batze. Danek ez daki ordeno, ezberdina da. Gainera, euren artean, batzutan hitz egiten dute erderaz bebai dauzenean parkean edo eure dozen bitartean bebai txistea gotateko eta egiten dute erderaz. Normalan bebai hitz egiten dutela erderaz, pertsona batek ez badaki bebai. Nire ustez, eurek etxean dauzenan hitz egiten serio do, hitz egiten da bien normalean erderaz, baina gugaz beti euskeraz. Eurek bebai zaindu behar da bi euskara eta eurek esatozkoe guri guk hitz egitea euskeraz. Eskola edo ikastetxe guztietan honenak dutena da jarri Euskal Elkarte gehiago ikastola guztietan ikusi danok hitz egiten dugula euskeraz. Hendek ikusten duguna azten hitz egiten gehiago euskara eta ni ustez da beharrezkoa. Dela laguntzeko eta beharrezkoa ez da, baina laguntzen dugu asko euskara. Nire ustez da oso beharrezkoa Euskal Elkartea azkenan iten dauden barre asko eta orduan barrei eraginez bain dute euskara gehiago bultzatu edo etxegin gehiago. Ez dala bakarrik gaztelera ingoaia, euskara bai dala guai. Da euskara indartzeko Euskal Elkartea eta jendea gehiago hitz egiteko. Jentea ez dakien euskaraz ikusten deu eta harritu alda esaten honek dauz hitz egiten euskaraz, ni beba igual zegatu alnaz. Euskal Elkartea dela beharrezkoa? Bai, basadu jentea hitz egiten duela arteraz eta igual horrek animeta otxie hitz egiten euskera. Jentea konturatzeko guretzat dala hain garrantzitsua euskara egin dugula Euskal Elkarte bat.